Kaixo, guk zehar bat inber genuen, enpresarako maketa bat proba batena, eta proiektua genuen. Eta erabilitu materialak izan dira egurra, metalak, bariak, geho soportiak, eta hemen gozeak, muturrekoak, eta gero mekanoko piezaren metalezkoa dira. Eta gero erabilitu engranajeak, tornilloa amaigabeak eta poleak. Motor, guru honen funtzionamenturako 3 motor berdia, 2 motor tornoilu amaigabeakin jarrita eta honek engranajea mugiarazten du eta orduan hemengo torretan mugiarazten du, hemengo beste tornoilu amaigabea, engranaje hau girazten dula eta soka jasotzea hasi egiten du. Eta gero beste motor hau goma baten bidez proiektua mugiarazi egiten du. Eta bain erakutsi maizu. Mugitzeko. Eta bain pixka kostatzea, baina galare ibiltzen da. Gero, torreta mugiarazteko. Eta oso ibiltzen dugu, no? Eta biltzeko eta askatzeko. Bat askatu egin da pixka bat. Bai. Askatu pixka bat eta batzuan goian usten dio eta Balen, hemen, eta ataskatzen da.